Imanol Pradares lehendakariak prentsaurrekoa eskaini du astearte honetan Bordelen, Alan Ruse Akitania berriko presidentearekin batera. Agerraldia François Bosch korridore atlantikorako koordinatzaile europarrarekin astelehenean izandako bileraren nondik norakoak azaldu dituzte, eta Pradalesek gogor egin du Frantziako gobernuaren aurka, abiadura handiko trenaren lotura, epe laburrean aurrera ez eramateagatik. Bizkaia, Gipuzkoako eta Arabako langabezia tasak behera egin du azaroan, 1.123 pertsona langabe gutxiago zenbatu dira, eta Nafarroan aldiz, 253 langabe gehiago dago. Datuok Espainiako Gobernuko Lan eta Gizarte Ekonomia Ministerioak astearte honetan eman ditu. Arnaldo Otegi Bilduren idazkari orokorrak zentzugabekeriatzat jo du Ayusok asteburuan esan duena, gogoratu dezagun Ayusok esan zuen, eta Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa hartzeko prestatzen ari dela, eta santzez horren jakitun dela. Arratsaldeon eta ongi etorri abenduak biditu gaur, Euskararen nazioarteko eguna izango da bihar, gaur ordea Euskalgintzaren Kontseiluak agerraldia egin du Bilbon eta instituzioi eta gizartari euskaltzaletasunera lerratzeko deia egiteko. Euskalgintzaren Kontseilua osatzen duten Euskararen aldeko gizarte eragileen ordezkariek adierazpen bateratua irakurri dute. Euskararen normalizazioa eta biziberritze prozesuak bizi duen estutasunaren irakurketa eta arrazoiari aurre egiteko proposamenak azaldu dituzte. Gaur, urtebeteren buruan, zoritxarrez, Euskarak eta Euskal hiztun komunitateak larrialdian segitzen dugu. Amaitzear den 2025 honek, ekarri digun albisteetako bata, SIADEKok UEMarentzako egindako ikerketaren arabera, hizkuntza politiketan jauzi bat egin ezean, 2026an Euskarari ez zaiola arnasgune geografikorik geratuko. Beste albiste bat, oldarraldi judizial, mediatiko eta politikoak ez duela atsedenik. Astean behingo maiztasunez datoz Euskararen normalizazioaren aurkako epaiak. Ofizialtasunaren eraisketa sistematiko bat ari da gertatzen Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Besteetan, eraisketa hori aspaldikoa da, edo aspaldiagokoa. Ez da dudarik, etorkizuna dago jokoan. Azkenaldian, Euskalgintzaren Kontseiluak hainbat konpromiso hartu ditu egoera iraultzeko asmoz. Kontseiluak hartutako konpromisoaren beste emaitza bata, Euskarari pizkunde berri bat emateko helburuz, euskaltzaletasunaren giharra indartzeko abiatutako bidea. Orain urtebete esan genuen, larrialditik indarraldirako urratsa egiteko modua Euskara lehentasunetara ekartzea dela, lehen lerrora ekartzea dela. Eta horrek izen bat dauka, Euskal Tzaletasuna. Ildo horretan, dei zuzena egin diete indar politikoei. Beraz, kinka larri honetan, ezinbestekoa da berriro ere Euskara lehen lerrora ekartzea. Euskaltzaletasuna indartzea. Gizarte eragileak horretan ari gara. Milaka herritar sumatzen ditugu horretarako prest. Eta orain urtebete esan genuen bezala, indar politikoek eta bereziki instituzioek beren erantzukizun eta eragin gaitasunetik Euskara lehen lerrora ekartzea eta euskaltzaletasunera lerratzea ezinbestekoa da. Horiek horrela, abenduaren 27ko ekitaldia antolatzen ari da Euskalgintzaren Kontseilua Bilbao Arenan. Euskararen pizkundiaren lehen txinparta jartzeko. Anoetan ertzaintzaren oldarraldian zauritutako 3. biktima batek salaketa jarri du. Ano eta inguruan oso gertu paseoan zebilela, foam jaurtigailu batek lepoan jo zuen, 3. biktima honek esan du, 50 metro ingurura egin ziotela tiro eta foam jaurtigailua bera etxean gordeta daukala. Udane Arbeo. 2024ko martxoaren 5ean Realaren eta PSG-ren arteko Champions Leagueko partidaren atarian, poliziak kargatu eta larriki zauritu zituen zenbait lagun. Amaia Zabarte, Maria Martin eta orain 3. batek salatu du 50 urteko emakume batek.
Anoeta inguruan oso gertu paseoan zebilela, sirrisa jaurtigai batek lepoan jo zuen. 3. biktima honek esan du 50 metro ingurura egin ziotela tiro, eta foam jaurtigailua bera etxean gordeta dauka. 2024ko martxoaren 7an salaketa jarri zuen udaltzaingoan, baina auzitegian epaileak auzia artxibatzea agindu zuen. Bada emakume honek salaketa berriro jartzea erabaki du, Zabarteren eta Martinen kasuak ikusi eta gero, indarra egin eta justizia egiteko asmoz. Anoetan ertzaintzaren oldarraldian zauritutako 3 biktimak abokatu berarekin daude, Iker Sarriagirekin. Kasu bakoitza bere bidea egiten ari da. Ildo horretan abokatu aztertzen eta baloratzen ari da, 3 auziak auzibide bakar gisa kudeatu ahal izateko. Bien bitartean epailea Amaia Zabarteren kasuan dagoeneko deklarazioak hartzen ari da. Ostiralean kasurako 6 ertzainek deklaratuko dute, 5 ikertu gisa eta 6 lekuko bezala. Berrogei minutu rock jaialdia otsailaren 21ean egingo da ohiturari jarraituta Durangon, aurtengo 10. izango da eta besteak beste, Neomak, Zeamaiz eta EH Sukarra izango dira landako gunean. Gaiz beste eginda Zumaiako Valentziaga ontziolaren etorkizuna berriz ere eztabaidagai. Ontziolaren salerosketa sinatu da Abu Dhabi Ports taldearekin, baina langileek kontra proposamen bat aurkeztu diote funts arabiarrari. Zumaiako Valentziaga ontziolaren salerosketa sinatu dute Saudi Arabiako Abu Dhabi Ports inbertsio taldearekin, 11,2 milioi euroren truke. Hilabete luzeko negoziazioen ostean iritsi da akordioa. Hala ere, bertako langileek kontra proposamen bat aurkeztu diote funts arabiarrari. Azaldu dutenez, behar ginen 59 lanpostuak bermatuta egon arren, salerosketak lan baldintzak okertuko lituzke. Zumaiako alkateak kezkatuta agertu da salerosketak ekar ditzakeen baldintzak direla eta epaileak zehaztutako lan baldintzak izatea eskatu du, eta erosle berriak gutxienez aurrekoak berdindu behar dituela adierazi du. Eusko Jaurlaritzak berriz balorazio positiboa egin du, izan ere, euren iritziz berri bikaina da Euskal Autonomia Erkidegoko industriarentzat, Euskal ontzigintzarentzat, Zumaiarentzat eta Valentziagako langileentzat. Gauzak horrela, salerosketa langileen batzordeak onartu behar du, eta urtea amaitu aurretik hartu beharko dute erabakia. Bitartean, langileek amorerik eman gabe borrokan jarraituko dutela ziurtatu dute. Urtebete igaro da jada Zumaiako Valentziaga ontziola hartzeko dunen konkurtsoan sartu zenetik. 37 milioi euro inguruko zorrari aurre egiteko ezintasuna zela eta sartu zen. Ordutik langileek euren lanpostuak eta lan baldintzen alde borrokan egon dira. Durangoko azokak ostiral honetan zabalduko ditu ateak eta hamaikak jarraipen berezi egingo dio urtero bezala. Jarraitu Durangoko azokaren berri 11an. Durangoko azokaren 60. edizioa amenduaren 5-tik 8 egingo da. Eta aurten 11ak lehen aldiz erakusmaia izango du bertan. Erakusmaia Barrenkalen 027 zenbakian egongo da. 11ari buruzko informazioa eskuratzeko, kontsultak egiteko eta bazkidetzak tramitatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Horrez gain, Durangoko azokaren berri emango du 11ak egunero bertatik bertara. Musikariak zein idazleak elkarrezketatuko ditu eta bertan izango diren ekimen berezien berri emango du. Madalenako ermitan lehen aldiz antolatu duten berbagailu gunean ere parte hartuko du 11ak. Koldo Otamendik gidatuta autoekoizpena izango dute ardatz solasaldian. Eta Aiora Renteria, Ekaitz Etxezarreta eta Uxue Estrada, Zeamaiz, Kaleko Urdangak eta Indabe taldeko kideak izango dira solaskideak. Solasaldia abenduaren 7an izango da ordu batetan, eta 11.eus webgunean egongo da ikusgai datozen egunetan. Durangoko azokarekin lotutako programazio berezia ere izango da 11an. Ahotseneak guneko kontzertuak emitituko ditu 11ak zuzenean egunero. 10etan, azoka telebista saioa izango da ikusgai, eta 10:30 aurrera, egun horretako kontzertuak ikusi ahal izango dira berriro. Jarraitu Durangoko azokan gertatzen den guztia beraz, 11an.
Atzo ere kontatu genizuen Nafarroako bertsolari txapelketak beste izen bat gehitu duela txapeldunen zerrendara, Xabat, Ilarri gailendu zen pasaden larunbateko finalean eta pantailaren bestaldean daukagu. Xabat, ongi etorri Amaikara, sorionak bide batez. Eskerrik asko. Ze moduz? Ongi, nekatuta egia esan. Egun gutxi pasadia, baina egun luzek eta baina pozik eta nekatuta narren egindako lanakin eta emaitzekin kontentu. Laugarren finala zuretzako Nafarrokoa eta laugarrenean txapela. Bai, adina ikusita nahiko gazte, baina laugarren finala zen honezkeo eta nahi nun beste pauso bat eman, bertsoai dagokionez behintzat, eta buruz burukoan kantatzeak beti izan dit ilusioa edo beti nahi izan dut. Eta aurten tokatu zait eta pozik. Hasierako agurren Xabat irakurri ingo dut hankarik esartzeko. Gaur egin nahi dut sekula egin dudan finalik onena, zuek ez, baina nik betiko oroitu nahiko nukeena, esan zenuen, asmo garbiarekin joan zinen Nafarroako final horretara. Bai, leku berri ezen guretzat finala egiteko, lehenbiziko aldiz Nafarroaren aningo zen Nafarroako finala, eta ikusten hori izan zitekela eguner bat, eta badakit holako egunek oain bombo pixko bat ematen du, baina gero jendentzat aztu egiten dela momentu hori, baina niretzat betirako gorden egin egun bat izatea nahi nuen, eta ustut hala izango dela. Hala izan da ez. Dena den finalean lan egitea tokatu zitzaizula irakurri izan dizut, Xabat, zergaitik esan duzu hori? Bai, horrekin esan nuna zen, ez zitezkiela, nahiz eta lehenbiziko postun ditu horrek ez du esan nahi dena erraixa izan zenik, ez zitezkiela etorri berso guzik hasieratik argi, eta ez zitezkiela gai guzik errexenak eta lan behar izan nula berso bakoitze borrokatzeko, berso bakoitzeko puntu bakoitze borobiltzen saiatzeko, edo behintzate alperrik ez botatzeko, eta lan behar izan nula eta txalde polio baino gorrare joan zela. Eta Xabat, gai arantzuren batzuren inguruan ere tokatu zitzaizun kantatzea, eta bota zenituen batzuk gustura, botatakoekin? Bai, esan dagoa, gai errexak etzien denak izan, batez batzuk urruti tokatzen zitzaizkialako nahi, abortoan izan zileken bezala, eta entzuten zeon baten bati gertuko inbaldin bazitzaion, ez delako erreixa edo zeri buruz kantatzea eta edo nola kantatzea, baina uste dut asmatu nula nik esateko neukenetik esaten, eta horrekin ez dut esan nahi sekulako ekin unik, baina guztua ditu nintzen ateatako emaitzakin. Nahiko eroso igartzen zitzaizun oholtza gainean, ez dakite barrutik nola bizi izan zenuen, baina ze aldarterekin joan zinen Nafarroarena, Xabat? Gozez joan nintzen egia esan, etzen asteik errexena izan, eta lehenbiziko hiru lagunak nahiko tensioan pasan ditun, eta burua kargatuta. Baina gero ostirala eta larunbata asko zargiago, eta uste dut lan nahi nula mentalki gozez joateko eta gogotxi joateko, eta hala joan nintzela. Eta gero momentu batzutan erosogo eta sueltogo, beste batzutan lotugo, baina orakorren ongi sentitu nintzen, eta uste dute nahiko nuken hortatik nahiko bertu behintzat. Eta oholtza gainean Joanes Anaiaren alboan, zozketaz egokitu zitzaizun, lehenengo ofizioen ere batera kantatu zenuten, zeo zerk esaten zizun, ondo urtengo zela final hori, Xabat? Aste osoan zehar hitz egiten ditu ginen, eta berso eskolakoek ere esate ziguten, agerra den urtea buruz burukoan kantatuko duguna, bitako bat pasatzea erra izango zela baginekin, eta bik pasatzea ja oso handie, eta batea tokatu zitzegunen zozketa ingen nunen, elkarri behitu ginen, eta esan genuen, hasi bintzat ongi hasi da gaurkoa, edo nahi genuen bezala, ze esaten ginen nahi ginula elkarrekin kantatu ofizion bat, eta halko balitz lehenbizikoa. Eta alde hortatik suerte handi euki ginen, eta horrek ere laguntzen du gero emaitzara begira esan dut, gauz askon batura da gero irabazi ahal izatea, eta horrek ere eragintzun nik uste onerako eta pozik.
Ez dakit Txabat finala berrikusteko aukerarik edo izan duzun, ze ariketatan egon zinen erosoen edo? Bueno, finala ikusi dut, batez ere erantzun ahal izateko gero galderai, ez gogo ikaragarriz berriz horri bueltaka hasteko, baina, bueno, nik uste nahiko saio regularra egin nula, eta gehien bat asmatu nula bakarkako izan zela, buruz-burukoa baino lehen behintzat, bakarkakoan asmatu nula gehien, edo horri birlin nitzela zorrotzen, eta esan dut, doinu batekin apustu egin nula, teknikoki zaila den doinu batekin, eta uste dut nahiko ongi eta zitzaela apustu hori. Neuken ziur, hori inain nula baina ausartuko nintzen edo enekin, eta ausartu nintzen eta horregatik oso pozina. Eta zurekin batera beste zazpi finalista, nola ikusi zenituen lan orokorrean beste zazpiak, Xabat? Bueno, ez nun dena entzuteko aukera euki, eta orduztik ere ez dute gehiegi entzun egin esan. Eta batzutan gehiago konektatzen dut, eta bestetan gutxio, baina uste dute bakoitzek beretik emateko aukera eukizula. Gero batzuko eun hobea eukizuen, beste batzuko kerragoa, badakien bezala Julio getzun bere euniko gene euki, igual enekok ere ez, eta bere engatik penare ematen doz, tokatu zegu guliroi finaletan ez asmatzea. Baina, gero horrez gain gauze oso honak intzituela badakio eta saioare ongi ikusten nun, ekin eta ekin lehenbiziko finala izateko ustete ariketa honak intzituela eta hori bera intzatearra dela, ekik zortziko tiki intzun bezala edo ekinek bakarkako ona intzun bezala. Eta Saraire ongi ikusten nun, bere bigarren finala izan da asentatu ikusten nun lehenbizikoan baino, beretik gertugo eta orduan alde hortatik ongi intzuen gauzenatik pozten naiz. Momentu txarra pasa zituenengatik ere, penatzen naiz, eta joan ez gero, oso ongi ikusten nun, bera buruz-burukorako ikusten nun, da bera izaten egon harrekin neukala bera pasako zela behintzat, suposatzen nula. Eta, empate tekniko bat zen kasi-kasi, 7 puntu batera izanenik berari, eta, zazpi puntu horiengatik nino hemen, baina berare ontzileken, eta orduan, pozik, eta uste dut final nahiko orekatu eta poliki gantzela orokorren. Eta Xabat, 24 urterekin lortu duzu txapela, zu baino gazteagoak ekin eta eki finalean larun batean, esan daiteke final gaztea do izan dela, oingoa? Bai, final gaztea, ni 2019 sartu nintzen lehenbiziko aldiz finalen, eta ordu arte okerrez banoa Julio izaten zen gaztena, eta gero 2019tik aurtengo finalera arte izaten nintzen gaztena. Eta aurten 24 urte neuzken, eta 3. Gaztena nintzen hau da, bi gazte sartu dien, baino urte gutxi hozkatenak. Eta hori nik uste positiboa dela eta eharra dela, eta gaina ez diela edozein mailakin sartu finalea, maila hon batekin, eta hori ona dela bertsolaritzantzat, eta Nafarroko final batentzat ere ona dela. Badago arrobirik, orduan, Nafarroko bertsolaritzan? Espero baiet, ez da erresa esatea, baina iruditzait azkeneko urteetan final onak ateatzen ari diela, eta hitz egiten dela Nafarroako bertsogintzan loraldi batei buruz, baina ezin dula horrekin konformatu eta final on bat ikusi izanakin ezin dula konformatu, baizik eta eduki behar dugula ikuspegia hemendik eta 15 urte eta 20 urtetara ze bertsolaritzan edun Nafarroan, zer nahi du neotea eta hortarako ze baldintza herri ordien eta zelan egin behar dien pentsatzea dagokigula. Eta uste dute pozik jotea ona dela, baina bauzkaula ze hobetuak eta ze landuak. Eta Xabat, goraldi, aipatu duzu, goraldi horren erakusgarri behar bada urtengo finala Nafarro arenan lehen aldiz egin dela, aldaketa onerako izan da? Nik uste guztiz onerako izan dela. Apustu entzun genuen poztu nintzen, eta bertan kantatzeko gogoa sartu zitzaidan, eta nire burua bertan ikusi nahi non. Eta ez nire burua gati bakarri, baizik eta bersoagatik eta Nafarroko finalagatik uste dute positiboa izan zela finala bertan izatea. Plaza oso ederra zeon eta elegantea zeon plaza. Eta irudi ederra da bertan sortu zena, eta uste dut aurrera begira horrek indarra emango diola Nafarroako txapelketari, eta espero ezagun bertsogintzari ere bai. Xabat Ilarregirekin ari gara bera delako Nafarroko bertsolari txapelketako txapelduna, buruz-burukoan anaiarekin egokitu zitzaizun hasieran moduan
Xabat, nola gogoratzen duzu, bi izenak esan zuten momentu gura? Egia esan emozioz, eta, uste dut hor lehertu zela finala bai guretzat, eta, entzulentzat ere neurri baten bai egongo zen beste norrein pasatzean nahi zuen jenderik, baina, orokorren behintzat plaza lehertu zela iruditu zitzaien, eta emozio handiz bizi izan nun, igual gehiago irabazin nula esan zitean momentu hori baino ez, beti nahi izan dulako buruz-burukoan elkarrekin kantatu, baginekin zaila izango zela, baginekin igual noizbait tokatu zitekela, edo ez, baina bitako bat behintzat pasatzeko aukera ikusten genuen, eta bia pasatzea eharra, eta alde hortatik pozik nago. Eta izan zineten bi santu, ustelkeria kasua diseinatzen ari zareten politikariak eta ganbarakoan gaixo egon ostean eskolara bueltatzen zen ume baten paperean jarri zinen, nola ikusi zenuen zure burua, buruz-burukoan, Xabat? Bai, buruz-burukoan suelto ikusi nuen, edo azertatuko, errexago etortze zitzaiela aurreko saioan zehar baino kantatu nahi nuna, eta gero bakarkekoi buruz, hainbat idea etorri zitzaizkian, eta minbizian gaia atean nun, baina horri buruz kantatzera egin nun pozetik eskatze zialako kantatzea gaiak. Hau da, jasendatu da zeun pertsona baten paperetik kantatzea hartu nulako. Bestela ez nuke hartuko olako gairik egia esan, uste dutelako gogorra dela eta ezin dela edo zer buruz kantatu nahien bezala, eta uste dut pozan elementu horrek ahalbideratzen zila hartzea paper hori, eta suelto sentitu ditzen egin esan, eta pozik. Eta Joanesek ze esan dizu, Xabat, pikatu egin da edo? Ez pikatu ez, espero bintzat postu izana, berak ere beste txabeketa batzuk ditu ia denak ni baino gora gotik geratuenak, Euskal Herriko finalen kantatu zuen, eta honek ez dut uste esan nahi dunik ni bera baino bertsolario behar naizela, ez naizelako, eta elkarrengatik posten ere badakio, eta niregatik postu da, eta ni beregatik ere posten naiz, eta naturalki hartzen dugu, bakio ezin dula biok irabazi, eta bitako batek irabazte ez da txarra izaten. Maitzen joteko, Xabat, ikusiko dugu zure azken agurra. Erki. Familiari eta lagunei, auzuen buruan dago, berso ikaslei besarkada bat, segi bersotan luzaro, eta Joanes izango dira alako egun gehiago, ta alderantziz tokatuko da, hortaz oso ziur nago. Baina herria eta hizkuntza ez bihurtzeko pibando, esna gaitezen eta mugitu, gure mingain gure zango. Lo hartu ezkero lurronek ez du hizkuntzarik eramango, ta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Hor ere, Xabat, esan beharrekoak esan da, eta gainera pertsona askorengan hiltzatuta geratuko den mezua behar bada. Ez dakit, nahi nun gaia erdigunera ekarri, eskerrak eta zorionak emateaz gain ingurukoi. Bazen gai bat erdigunera ekarri nahi nuna, baina ez edo nola, baizik eta pixkoak kezkatik, eta azkeneko urteetan ikusten dien joerak ikusita, alarma pizte hortatik, baukagula zeina, esnatu barraukagula, bestela, torkizun beltza eukiko dula.
Eta, bizkat hori izan aipatu nahi nuna, eta, ulertu baldin bazen behintzat pozten naiz. Eta Zaldiko Maldiko elkarteko kideak izan ziren txapela jartzaren arduradunak, zenbaterainokoa da elkarte horrek Iruñan daukan garrantzia, Xabat? Ni naiz iruindarra, baina, badakit elkarte horren, badukat elkarte horren berri, bertan kantatuta nago, eskolarteko txapelketetan urmetan behin jokatu zitzegun bertan kantatzea, eta Joanesek irabazizun gainea, eta beste behin ere egin genuen bien artean libreko saio bat, eta bakit Iruña herriantzat eta Iruñeko alde zaharrantzat garrantzitsua den elkarte bat dela, bai lekua fisikoki eta bai eragilea edo elkartea ideologikoki eta hizkuntza aldetik Iruñari ematen dion arnas horren aldetik. Eta alde hortatik polita zen, eta ezaguna zen guretzat bintzat, 8koteantzat ezaguna zen elkartea, eta berai ere omenaldi txikioi. Orain baien, Xabat amaitzeko horrengo urteko bertsolari txapelketa nagusian kantatzeko txartela lortu duzu, Joanesek lortuta bazeukan dagoeneko, ze asmo hemendik aurrera? Hain pixka deskansatu lehenbizi, hortan ere baukagu nahiko lan, eta gero, segiko du lanketan, gehiegi erotu gabe, baina horrengo txapelketan nagusia hor dago, eta nahi gabe buruare hortan pentsatzen hasita dago, baina ikusiko, pausoz pauso eta presaik gabe, eta han ere alik eta berso gehien kantatzea, eta txapelketa luzeten ekagarri den arren alik eta gehien luzatzea emo. Xabat, horregaz geratuko gara, eskerrik asko Amaikari tartetxo bat egitarren, zorionak berrirore, animo, ondo torretiko danagaz, gozatu momentuz eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Gure aldetik besterik ez, albisteak une oro gure sare sozialetan eta amaika.eu satarian dituzue eskuragarri, Mirari Taldia eta Amaiurtxuren askatasun oihua bestiarekin utziko zaituztegu, gu bihar itzuliko gara dena ondo bidean, bitartean gabon pasa.